Eskerrik asko, Mahaiburu Andrea, senatari jaun Andreok, arratsaldeon. Euskaraldiaren azken zanpan sartu gara eta abenduak 3an Euskararen nazioarteko eguna da eta beraz, nire gaurko hitzartze osoa nire ama hizkuntzan egingo dut, euskeraz. Maialen Arzaiusek idatzitako letrak dioen bezala, zu nire belarria, ni zure mingaina. Berdin euskaldun berri edo euskaltzaina. Nire hizkuntza zure esku ere badago. Elkartu ditzagun bihotz eta aho. Senatariok hartu entzungailuak eta prestatu belarriak. Gaurkoan eman dut denbora nahikoa. Talde popularrak berriro ere autonomoen inguruko mozio bat ekarri digu ganbara honetako osoko bilkurara. Proposatzen dena oso oinarrizkoa da eta beraz ez dugu kontra bozkatuko gure taldeak. Autonomoek pandemia aurretik ere zailtasun ugari zituzten eta pandemia kontrolatzeko hartu behar izan diren neurri murriztaileen ondorioz autonomo batzuen egoera asko larritu da. Gure ustez, egokiagoa litzateke sektore konkretuetaz hitz egitea. Merkataritzan, ostalaritzan, turismoan, garraioan edota kulturan autonomoak pairatzen ari direna ez da konparagarria beste sektore batzuekin. Beraz, arreta berezia beharko lukete. Laguntza zehatzak eta bakoitzaren berezitasunera egokituak behar dira. Argi eta garbi dinogu, orain arteko laguntzak beharrezkoak izan dira, baina ez dira nahikoak izan. Negozio txikien muskula galtzen doa eta eusteko, bizirauteko, laguntza bereziak beharrezkoak dira. Baina zentzu honetan mozio hau oso eskaz gelditzen da, ez du ezer aportatzen. Prestazioak luzatzea proposatzen da, baina gure ustez hori ez da nahikoa eta zehaztasuna falta da. Adibidez, sarrerak 75 jaitsi zaizkienentzako bakarrik izatea nahikoa alda, Partidu Popularrarentzat. Zer egiten du ostalari batek bere taberna itxi beharra izan badu eta bere establezimentuaren alokairua ezin badu negoziatu? Goazen gauza konkretuetaz hitz egitera, goazen gauza konkretuak adostera. Autonomoek behar duten lasaitasuna, hemendik eskatzen zen lasaitasun hori, gauza konkretuetaz hitz egiterakoan transmititzen da, eta ez eslogan sinesgaitzekin. Edo bestela, goazen eztabaida politiko serio eta eraikitzaile bat zabaltzera produkzio egituraz eta lan merkatuaz. Adibidez, zergaitik dauka Espainiak autonomo kopuru hau? Zergaitik dauka Espainiak horrenbeste autonomo faltzu? Zergaitik dauka Espainiak Europako behin-behinekotasun tasa altuena? Zergaitik galdu diren lanpostuak gehien bat gazteak eta emakumeak izan dira. Zer egiten dugu eredu hau aldatzeko edo hurrengo krisiaren ondorioak hain latzak ez izateko? Baina Alderdi Popularrak ez du, ez eztabaida politikorik ekarri, ez da proposamen konkreturik ere langileen egoera arintzeko pandemia egoera honetan. Norbere konturako lan egin, zein beste baten konturako lan egin, gure taldea, Euskal Herria Bildu eta Eskerra Republikana beti egongo dira prest langileen baldintzak hobetzeko. Baina gaurkoan ez duzue ezer ekarri eta sentsazio bat daukat hemen errepikatu dena behin eta berriro. Bilatzen den gauza bakarra, propaganda partidista bat besterik ez dela. Eguzkiari topa egitea besterik ez duzue bilatu. Beraz, ezin gara zuen proposamenarekin ados egon. Eta bukatzeko, gaur IESaren aurkako egun honetan, IESaren kontra borrokatu duten guztiei euren lana aitortu eta besarkada handi bat eman nahiko nieke. Eskerrik asko eta arratsaldeon.